Primeran, B2. 8 bat. Nor baino nor gehiago. 2. Bueno, kalitate bikaineko iragarkiak aurkeztu dira urtengoan, ezta? Gaiaren Zer aldetik... izan dute ba alako kalitate bikaineko? Niri ez zaitala iruditu. Nola ez? Gaiaren aldetik erakutsi duten lotura, erabili dituzten teknikak, hizkuntzaren erabilera, jatortasun harrigarria, jatorra esaten dudanean, esan nahi dut hizkuntza jasoan eta errazean, baina era berean gertukoan aritu direla, oso gertukoan ere. Benetan diozu? Hizkuntza jatorra eta jasoa? Ara, uste dut ez dela posible 20-30 segunduko spot batean hizkuntza jasoa erabiltzea. Zergatik ez pa? Ara, badirudi ezin dela jator duin eta zuzen egin egoki egin gabe. Eta ez da hala. Emaitza oroar bikaina izan da kalitatearen aldetik zein hizkuntzaren aldetik. Begibistakoa da, erakustaldi bikaina eman digute. Eta gertutasuna? Non ikusi diozu gertutasuna? Nik ez, behintzat? Batez ere humorez, egin batean... Humorearekin beti ez da asmatzen. Humorea... Utzi da zu azaltzen. Egin batean egoerak berak ematen du gertutasuna eta egoera bakoitzak eskatzen du bere hizkuntza, baita hitz gutxi dagoen kasuetan ere. Eta gerturatu dira egun gizartean ditugun hainbeste eta hainbeste sare sozial erabiltzaile menpekoen edo kateatuen profilera. Beti ere humorez. Berriro diotxut. Humoreak ez ditu arazo guztia konpontzen. Ez, baina humorearen eremu labainkor horretan esagerazioa izan dute makulu. Hori izan da asmatzen lagundu dien estrategia, esageratzea. Asmatu? Asmatu diozu? Ez dut uste hori asmatzea denik. Humorearekin beti gertatu den antzera, batzuei ez bada beste min egiten die. Eta saritu egin behar aldugu bide hori hartu duenik, hala? Gero, saridunak dira bolo-bolo sare sozialetan barreiatzen direnak, Horrek kalte ere egin diezaguke. Zertan kalte? Ez dizut ulertzen. Nola zertan? Ba, egoera deserosoak zabaltzen badira, euspot izango da sortzen diren min guztien errudun eta erantzule. Ez alduzu ikusten? Baina zein egoera deseroso sortuko daba? Salaketaren bat ere jardi ezagukete? Ze salaketa eta ze salaketa ondo.